Ziz, transformerrak izango gaituk azkenean motela enbeste hitzekin eta enbeste gauzekin. Ongi etorri queer nauzu neuretzokora. Bai, badaude pertsona batzuk cis direnak eta beste pertsona batzuk trans direnak. Bai, izatez, bi kontzeptu hauek normalean, esan doi da, antonimoak direla. Eta bi kontzeptu hauek genero nortasunaren barruan sartzen dira. Ez, sexu joeraren barruan. Hau da, sexu joera nor gura dugun da, eta genero nortasuna nola ikusten dugun geure burua. Bai, hau esan da, azaldutuko ditugu bi kontzeptu hauek. Cis, jaiotzean esleitetutako sexua eta genero nortasuna bat egiten dutenean. Trans, jaiotzerakoan esleitutako sexua eta genero nortasuna bat ez datozenean. Adibidez, Aritz ni neu, jaiotzerakoan bidikoak esan zuen. Hau, mutila da. Eta nik, neure burua, nire genero nortasuna mutila da. Ordan, cis naiz. Pertsona bat jaiotzerakoan esaten dute neska. Eta orain, bere burua mutiltzat ikusten du eta bere gero egindatea mutila da. Orduan, pertsonari trans da. Hori da, soilik, ez dago gehiagorik, hori. Gilezker, eta den banoa, kafe bat hartzera. Agur.